Kaixo, goazen ikustea magnitudea eta unitatea zer diren. Hortarako, lehenengo gauza ekarri dizuet pilota bat. Pilota hau palan ibiltzekoa da eta neurtu dezakegu zerbait. Neurtu bat dezakegu, orduan esango dugu magnitudea dela. Baina ez da bakarrik neurtu behar, baita ere zenbaki bat jarri behar diogu. Adibidez, esaten badugu, hau leuna da, leuntasuna. Nik hori esan dezaket leuna dela, suabea dela, baina ezin diot zenbakirik jarri. Orduan, ezin genuke esan hori magnitude bat denik. Ezin delako neurtu eta zenbakiarekin jarri. Baina esaten badiate masa, honek duen masa, orduan hortarako behar duguna da unitate bat. Eta unitatea da zerbait finkoa, bai gaur, bai bihar eta bai hemendik urtebetea, neurri berdina izango duena. Eta hortarako ditut hemen gramoak. Orduan, nik hau jartzen badut neurtu dezaket bere masa. Jartzen dut hor, eta ematen digu 65 gramo. Orduan dira 65 gramo. Hori da bere neurria. Orduan, zerbait gehiago egin dezakegu? Bai, hartu dezaket beste unitate finko batekin, adibidez hemen zentimetroak dira, eta neurtu dezakegu adibidez honen buelta osoa. Ezin duguna da diametroa neurtu, zehortarako teknologiatik hartu beharko nuke aparatu bat neurtzeko bere diametroa. Baina honekin jakin dezaket zirkunferentzia osoa. Orduan, puntu hau zeroan jartzen badut eta buelta oso ematen badu, buelta oso horrela, iristen da berriro 14,5. Orduan, izango luke 14,5 zentimetro bere neurria. Eta jakin dezaket energia? Bueno, hau ezin dut jan, erre dezaket behar bada bai, eta lortu dezaket berotasuna hori. Baina hau ezingo genuke neurtu. Ni behintzat. Eta beste kasu bat izango dezaket galletarena. Nik hemen galleta bat dut, eta orduan, gauza batzu neurtu dezaket eta beste batzuk ez. Esaten baiate, goxotasuna da, gustagarria den edo ez. Nik esan dezaket, gustatzen zait. Jarri dezaket zenbaki bat, 7 bat, 8 bat, edo zein gustatzen eta jartzen dut bat. Hori zer da? Zerbait neurtu dezaket eta zerbait finkoa ez. Orduan, gustagarria den, edo zerbait gustatzen zaigun, ez da magnitude bat guretzako. Baina bitartean, beste biok masa eta luzera bai. Orduan goazen lehenengoarekin, masa, hau jarriko dut, gure balantzonta jakiteko zenbat gramo dituen. Jartzen dut, eta mugitu dira bi txiki, orduan 10 gramo dira, 10 gramo gutxi gora bera, hau ez da oso esaktua, baina, eta neurtu ezakai baita ere luzera, hortarako behar dut, beste bat, zentimetroak behar ditut, hau dira unitateak. Orduan, unitateak jartzen dut horrela, eta jartzen dit 6 zentimetro, baina nola ez da zuzena, leku batzutan 6, beste batzutan gutxiago izango da. Jarriko diot 6 zentimetro, gutxi gora bera. 6 zentimetro. Horrean ikusten dezue, nola unitateak jartzen dira zenbakian ondoren. 6 zentimetro, 10 gramo, eta pilotak 65 gramo, 14,5 zentimetro. Badaude beste gauza batzuk guk ezin ditugunak neurtu, baina ematen dizkigutenak. Adibidez hemen da, puntu hori bat. Esan nahi du gogortasuna. Nolako botea emango duen gero. Hor badaude aparatu batzuk, behaiek neurtzen dutena eta esango digutena zein den bere gogortasuna. Eta galleta honetan jakin dezaket bere energia, nik atea dezaket, baina ez neurtu dudalako, baizik beste batek neurtu dudalako. Eta hortarako joaten naiz kaxara, bere kaxara, eta jartzen du bere balio nutrizionala. Eta jartzen du energia, 100 gramo jaten baditugu, ditugula 287 kilokaloria. Beraz, 100 gramokin 287 kilokaloria baldin badira, 10 bakarrik baldin baditugu, 10 aldiz gutxiago ditugu 288,7 kilokaloria. Bueno, galleta batentzako desente da, ezta? Ze horrelako 200kin, gutxi gora bera 2000 kilokaloria ditut, eta egunean jan behar ditugu 2000 gehienez. Ez badugu kilo asko egiten, behar bada gehiago beharko nuke. Orduan,
honekin, olako 40 galletakin, egun osoako kilokaloria jan ditugu. Bueno, nik uste dut honekin ulertu dezutela, ezta? Batetik, zerren magnitudea, neurtu dezakegun hori, eta zenbakiz jarri dezakeguna, eta unitatea, zergin konparatzen dugu. Hurrengo arte, beste bat arte, agur.